lotuta da, hurbilduz ja praktika zehatzetara eta hola. Bueno, orduan, zer egin dezakegu? Egin dezakegu zerbait. Duda handi bat dago honekin, ez da euskeria galdera. Ahozkotasuna bizitza baldin bada, eta bizitzan gertatzen den zerbait baldin bada, posible dugu ikastetxeetan bizitza sortu? Eta, bueno, zoritxarrez ez da erantzun erresa, ez pentsa orain bapatean dena argituko dugunik, ez da erresa. Gure eskolak eta gure ikastetxeak askotan oso zurrunak direlako, eta oso aukera gutxi ditugulako. Askotan egiten duguna ikasgelara mugatzen da, eta ikasgela oso espazio txikia da, oso metro karratu gutxi dira gauzak egiteko, eta gainera oso egituratua dago ja beste lan batzuetarako. Eta orduan honek zalantza potoloak eragiten dizkigu. Nik hona, hainbat ideia ekarriko ditut guri baliagarriak izan zaizanak. Ahozkotasunaren lanketarekin enpeinatuta gaude, hainbat esperientzia gauzatu ditugu, komunitateetan, baina baita batez ere fakultatean, ikasgelan, euskaltegian, saiatu gera horrelako lanak egiten. Ideia batzuk ematearren, hor dituzuen ideia horiek lotuta daude ahozkotasunaren garapenarekin. Gauza garrantzitsu bat ikasi dugu prozesu hauetatik. Importantea da autoestimua lantzea. Ez motivazioa, oso gauza desberdina da. Autoestimua behar da. Jendeak ez badauka autoestimurik edo bere ulerkera kulturalarekiko autoestimurik ulertzen edo sentitzen ez baldin badu, oso zaila da ahozkotasunaren garapena gauzatzea. Orduan, hau ez da sekuentzia bat, bai? Hau dena aldi berean egiten dugu. Batzuetan gauza bati ematen diogu lehentasuna eta beste batzuetan beste gauza bati. Ulertu behar da ikasleek jakintza asko dituztela. Eta jakintza horien artean egon daiteke beren familia hizkuntza. Hori oso jakintza handia da, izugarrizko jakintza. Orduan, horren inguruan ere zerbait egin beharko dugu. Bai pertsonala eta bai komunitarioa. Askotan, esaten da, jatorri askotako ikasleak daudela ikasgelan, baina oso gutxitan lantzen dira pertsona horiek dakarten familia hizkuntza ikasgelan. Horrek ez du esan nahi guk 10 hizkuntzatan hitz egiten jardun behar dugunik, baina presentzia bat eduki beharko lukete beste hizkuntza horiek, baloratu, balioetsi egin behar ditugu hizkuntza horiek, edo ezagutza horiek, edo bizimodu horiek, eta bar. Hori dago programazioaren kontra. Zenbat eta gehiago programatu klaseak, ordun eta zailagoa da jendearen autoestimua lantzeko tartea, patxada eta denbora edukitzea. Horrekin lotuta, gelakideen arteko harremanak dinamizatu behar ditugu. Honekin ere, batzuetan, orain momentu honetan, talde lana nagusitu da, eta talde barruko kohesioa asko lantzen da, eta zenbat eta handiagoa izan talde bakoitzak duen barne kohesioa, ordun eta zailagoa da bizikidetza lantzea testuinguru hauetan. Diziplinen kontzeptua gainditu behar dugu, konplexutasunaren teoria harrapatu behar dugu bete-betean. Konplexutasunaren teoriaren arabera, ezin dugu hitz egin diziplinei buruz, jakintzak ez daudelako diziplinaren arabera zatikatuak. Honekin, ez du esan nahi, bakoitzak ez daukagunik jakintza berezi bat. Nik esperientzia bat badaukat, hizkuntzen irakaskuntzan. Beste pertsona batzuek, esperientzia handia daukazue, antzerkigintzan. Edo esperientzia handia daukazue, kantagintzan. Edo esperientzia handia daukazue, plastikaren garapenean. Edo artean. Hori dena, erabilgarria da. Ondo dago, hor dago. Eta parte hartu behar dugu. Baina ikusi behar dugu nola egin diziplinatua ez izateko. Hau da, zen momentutan, egin behar dan esku hartze bat, jakintza bat lantzeko. Baliabideak landu behar dira, eta hemen ere laguntza behar dugu. Behintzat, hizkuntzan aritzen geran irakasleok, nik usten den laguntza behar dugula. Ahozko sorkuntzarako formak
behar ditugu, baino tresna gisa. Baditugu batzuk, baina gehienetan iritsi zaizkigu modu hori kanonetan oinarrituta, eta hola, eta nik ustean dut badaudela beste forma batzuk, ahozko sorkuntzak, sorkuntza sustatzeko, ez dena kanon baten barruan, edo ez dena helburu akademiko baten barruan, edo ez dela forma estruktural batean, edo altxor bezala. Behar dugu freskuran, jakin behar dugu nola joan txertatzen, gure ikasgelan edo gure klaseetan nola joan txertatzen ahozko sorkuntzaren inguruko ezagutza. Izan gabe klase bat, bai? Ahozko literatura, hori ez da oso, hori beste gai bat da ahozko literaturaren ez naiz osatuko. Mugitu egin behar da. Ahozkotasunak mugimendua behar du. Ezin gara egon eserita ahozkotasuna lantzen. Eta are gutxiago eserita ikasgelaren forman. Zergatik? Hori aurten argi eta garbi ikusi dugu pandemiaren egoeragatik. Klasera etorri den jendea, gure kasuan, eseri da azterketetan bezala. Bai? Lerroka, iladaka eta separazio horrekin. Kosta egin zaigu izugarri jendea konturatzea etzela azterketa bat. Hau da, gorputzean daramagu egitura hori barruan. Eta orduan, naiz eta jakin ez dela azterketa bat, ezin diogu horri buelta eman hain errez. Orduan, guk espazioak normalean, aurten ezin izan dugu, gero joan gera pixkat malgutzen, baina hor beste egoera bat delako, erabiltzen dugu lurrean eseritzea, pasilloak erabili ditugu, adibidez irakurtzea, ikusi dugu desberdina dela, testu bat irakurtzea lurrean taldetxo batean eserita jarrita, edo ez dakit, ipurdia mailan jarrita, eta hori dena. Gutxienez, ahal dugun guztia erabili behar dugu. Espazioak beste modu batera erabili behar ditugu. Ahozkotasunaren aukera sortzeko, ez ahozkotasuna sortzeko, eta posibilitatea egoteko. Batez ere, ahozkotasuna sortzeko urrundu behar dugu egitura akademikotik. Batzuetan, kalean ere, ez dakit nola esan, modu komunitarioan ere, errepikatzen dira antolaketa akademikoak. Eta orduan esaten dugu, euskara biziberritzeko jarduera bat egingo dugu. Eta berriro gaude berdin, borobilean edo eserita, espero da dena ahoz esatea, ez dira jartzen beste mekanismo batzuk, jendeak ideiak adierazteko debate baten tentsio egitura horretan, eta bar. Hau da, beste erabilera bat egin behar diogu espazioari. Eta 3 elementu hauek, konfiantza, askatasuna eta elkarzaintza, etengabe joan behar dugu sustatzen. Hau dena ez da teoria bat, hau dena joan gara ikasten lanean, martxan jarriz, ikasleekin. Guk deitu diogu, pasa behar dugula, simulaziotik simulakrora. Hau da, simulatu beharrean komunikazio jarduera bat egingo degula, bizitza sortu behar dugu, ez da guztiz bizitza, egitura batean gaude, eta ni naiz irakaslea edozein kasutan, hau da, separazio bat dago, eta askotan gainera adin jauzi bat dago, belaunaldi jauzi bat dago, eta beste jauzi batzuk daude, eta jarraitzen du egoten jefe bat. Behintzat ikastetxe, eta horregatik, hau da, ikastetxei buruz, ez naiz hitz egiten ari kanpokoari buruz. Orduan, egia da, euskaraz hitz egiteko, euskaraz jakinin behar da. Hori agerikoa da, ez? Baina zer da jakitea? Hor jarri dut, batzuetan ez da beharrezkoa pilo bat jakitea, ahozko sorkuntzarako baliabideak eduki ezkero, ez diogu jarri behar euskaraz ez dakien pertsonari pisu guztia hizkuntzan. Eraiki behar dugu komunikazio forma bat, edo hainbat komunikazio forma, ez dena soilik hizkuntzan oinarrituko. Eta hizkuntza joan behar dugu txertatzen. Baina orduan euskaraz ondo dakitene gutxiago ikasiko dute, ez. Ikasten dutelako besteengandik ere. Momentu honetan oso modu egituratuan antolatzen baldin baditugu klaseak, bakarrik ikasten dute irakaslearengandik. Beste modu honetara elkarrengandik ikasten dute. Baina hori jakitea bera zalantzan edo behintzat hausnartu egin behar dugu zer jakin.
Erabiltzen jakitea beste gauza bada. Guri lagungarria egin zaigu beharrak eta asebetetzaileak kontuan hartzea. Hau da, zer hizkuntza ahozkotasunetik erabiltzen jakitea? Gure ustez da giza beharrak asetzeko baliagarria izatea. Orduan, zein dira gure giza beharrak? Gutxi hor daudenak dira Manfred Magnifek planteatu zituena, eta guk askotan hauek erabiltzen ditugu ebaluazio irizpide bezala. Orduan, ebaluazio irizpideetan ikusten dugu. Biziraupenari lotuta zer egin dugu? Elkar babestu dugu? Gauzak askatasunez egin ahal izan ditugu? Sentitu dut parte hartzeko gai izan naizela eta parte hartu dudala? Sormenez erabili dut? Ikusten da ezagumena importantea dela, jakintza ezagumena, disfrutatzeko aukera izan dut, afektua erakusteko modua izan dut, eta identifikazioarena, honetaz ere luze hitz egin daiteke, momentu honetan identitatea dalako potolo jartzen dena, eta kulturarteko programetan ere identitatea azpimarratzen da, gure ustez identitatea problematikoa da, identifikazioen bitartez bizikidetza erresago dinamizatu daitekelako. Orduan, guk olako irizpideak erabiltzen ditugu, ebaluazio irizpide hauek erabiltzen ditugu, ahozkotasunaren ebaluazioa egiteko. Eta hirugarrena da, erabili nahi izatea, eta askotan guk euskararekin hor geratzen gera. Euskaraz dakite, baina zergatik ez dute erabili nahi. Agian, dakitena ez datorrelako bat erabili nahi izateko behar denarekin. Igual ez diegu hori irakatsi, ez dakite, duda jarriko dut. Agian ez diegu irakatsi mestizajea zer den. Mestizajea ez da kolonizazioa. Eta hori, batzuetan ez da inerrez desberdintzen. Desberdindu behar dugu, eta mestizajean landu behar dugu. Nola landu dezakegu mestizajea? Hori da, ikasi beharko duguna eta ikusi beharko duguna nola egin. Gauza bat egiten dugu klasean, nahiko eraginkorra, gainera broma bat bezala hartzen dute, eta bromak beti dira eraginkorrak, ez dakit zergatik, norbereko ikeriak alde batera ustea. Planteatzen diet, nik ez dakit, irakasgai hau gainditzeko azkenean zehazki zer egin beharko dugun, baina badakit nork suspendituko duen. Suspendituko du norberekoia dena. Bere beharrak besteen beharren gainetik jarriko dituena. Hori da suspenso bat. Eta ikusiko dugu, eta orduan ez, behitu, orain zeurekoia izaten ari zera, berein artean. Hori zeureko ikeria da. Eta ez dute hartzen, ez dakit, arlausa bat bezala, baizik eta jolas bezala. Eta horrek laguntzen digu individualismo gogor hau alde batera uzten. Horrekin batera begirada periferikoa deitzen duguna. Lan egiten dugunean, beti ikusi behar dugu ingurukoak zer moduz dauden. Ez du balio nire taldeak edo nire lanak ondo egitea, ez baldin badugu aztertzen inguruan zer gertatzen ari den. Hau landu egin behar da, hau da, hau ez da esatea eta jazta, hau dena etengabe dinamizatu behar da. Gure gizarteak individualismorantz eta norbereko ikerirantz bultzatzen gaituelako, orduan, etengabe jarraitu behar dugu hori sustatzen. Zaintza kolektiboak, naiz eta ez izan lagunak edo adiskideak, zesan nahi duen horrek, elkarri laguntzea eta bar. Egoeraren araberako lidergoek oso emaitza onak eman dizkigute, pertsona konkretu batek gaitasun berezi bat daukanean, pertsona hori euskerarantz ekarrita talde osoak aldatzen duelako bere hizkuntza jarrera. Eta orduan jakin behar da, ezagutu behar da gela ondo, jakin behar da ze momentutan dagoen lidergo bat euskara sustatzeko baliagarri izango zaiguna, momentu konkretu batean. Beti pertsona berberak baldin badira ez dute funtzionatzen. Berriro segregatzen da. Horiek dira betikoak, ez? Gure fakultatearen kasuan, euskaldunak, euskaraz etxetik dakartenak, segregatu egiten dira askotan, euskara eskolatik ikasi dutenengandik. Eta orduan hori gero komentatuko dugu proiektuari buruz hitz egitean. Orduan ikusi behar da zen momentutan izan daiteken pertsona bat edo talde bat liderra eta lidergoa duten pertsona edo talde horiei eman aukera euskararen erabilera hori indartzeko.
Eta azkenik lehen aipatutakoa, autoestimoa lantzea bai individuala eta bai kolektiboa. Eta, lehenengo parte honetan, listo, nik beste zeharik ez daukat, asko daukat kontatzeko, baina aukeran nahiago nuke zerbait komentatzea, edo hitz hartuz, edo hor txatean idatziz, edo horrela.